izan naizela, edo izateko aukera izan dudala une oro, ez? Beste enpresa eredu batzuetatik aldenduta, esango nuke, bueno, ematen dizula espazioa, benetan zuk sinesten duzun horretan, lan egiteko eta jarduteko, ez? Eta lanaz aparte, uztartzen direla lana eta beste gauza batzuk. Adibidez, ez dakit, izan daiteke, beste espazio batzuetan gizartean eragiteko aukera izatea, ez? Adibidez, batzorde feministan parte izatea eta horren bitartez aukera ezberdinak izatea horrekin lan egiteko. Nik esango nuke lehendabizi lan baldintza duinak izatea, ez? Nik uste kooperatibek horren alde egiten dutela, kalitatezko lanaren alde apustua, baina ez bakarrik, ez? Nik uste desera ikitzen dutela gazten prekarizazioan ikuspegi hori, ez? Ez dutela batere normalizatzen, eta orduan eskaintzen dituzten lan baldintzak oso duinak direla gaztientzat askotan, beraien lehenengo lanpostua izaten da kooperatiba batean eta beste enpresa eredu batzuekin alderatuta esaten dute, ez? Buenas condiciones, eta ez dira buenas condiciones, dira baldintza duinak. Nik uste hori alde batetik, beste alde batetik ere erabakimena eta parte hartzeko aukera izatea, eta aldi berean hori ez, zentzuz lan egitea izango zen bai. Zure lanan bitartez lana baina zerbait gehiago edo lana zaratago joatia.